Primeran, fe bat. 136:17. Landa eremua eta klima. Bueno, Naiara, hor gakotzat jarri duzue galdera bat, nola bermatu dezakegu Gipuzkoako nekazal jarduera klima larrialdiari aurre egiteko? Zeintzu dira galdera honen nondik norakoak? Esan behar dut, galdera hori dela Gipuzkoako herritarren batzarrean, Gipuzkoarrei, herritar talde bati egiten zaiona, Gipuzkoako Foru Aldundiak, Arantzazulabek eta Telefora Montzon Herrigintza Laborategiak sustatutako prozesua aitzindari edo berritzaile baten markoan. Eta hain zuzen ere, nahi deguna da herritarrak nekazaritza jarduera eta klima aldaketa bezalako gai publiko garrantzitsuen eztabaidan parte hartzea eta erronka horri aurre egiteko edo erronka horren inguruan herritarren ahotsak eta gomendioak jasotzea, kasu honetan Gipuzkoako Foru Aldundiak, bere herri politikak edo bere estrategiak bideratzen laguntzeko. Hor, asanblada bat gauzatuko duzue, horretarako izen ematea zabalik dago. Zuzen ere, prozesu honen edo batzar honen ezaugarrietako bada, herritarrak zozketaz aukeratzen direla. Horren arrazoia da, nolabait horrelako prozesuetan, tradizioz partaidetza prozesuetan, beti esaten da betikoek parte hartzen dutela, eta ahots guztiak ez direla jasotzen, batzuk baztertuak direla. Hortaz, herritarren batzarrek bilatzen dutena da, kasu honetan Gipuzkoarren gizartea ondo islatuko duten ahots guztiak bertan parte hartzea edo gonbitea ematea, herritarren batzar horretan parte hartzeko, eta zozketa hori egiten da bi fasetan edo bi ataletan, lehenengo 15.000 gutun bidali dira, Gipuzkoako 15.000 etxeetara, eta hor izen emateko aukera dute, gutuna jaso dutenek. Eta gero, izena eman dutenen artean, bigarren zozketa bat egingo da, kasu honetan, irizpide batzuk aintzat hartuta. Adina, generoa, jatorria, ikasketa maila, eta horren helburua da hain zuzen ere, herritarren batzar osatuko duten azken 32 herritarren artean, aniztasun hori bermatzea, eta egungo Gipuzkoaren gizartea ondo islatuta egotea. Hor, herritarrek baino halako eztabaida batean, nekazal eremutikan bizi direnek ere, hor lehentasuna eta pisu ere izango dute, ezta? Era bat, eta are gehiago gaina Gipuzkoan, ezta? Nekazal eremu handia denan. Azkenik, jakin nahiko genuke, halako eztabaida talde, halako parte hartze prozesu batetik ateratzen diren ondorioak, nola bilakatuko dira realitate, nola bilakatzen dira politika publiko? Hori da, zuzen ere, beste gakoetako bat prozesu hauen, nola normalean, horrelako partaidetza prozesuetatik egiten diren gomendioa jasotzen diren ahotsak ikusten bateraino, gero ezarriko diren, inkorporatuko diren politika publikoetan, kasu hauetan dagokion erakunde publikoak hartzen du konpromiso hasieratik herritarrek gai honen inguruan edo proposatzen zaien galderaren inguruan egiten dituzten gomendioi erantzun bat emateko. Eta hortaz lehenengo herritarrek idatzitz egingo dituzte gomendioak, galdera horri erantzuteko proposamenak, eta bueltan dagokion erakunde publikoak gomendio horiek zein modutan txertatuko dituen politika publikoetan, zein estrategia berrietan, zein ekimen publiko berrietan, idatziz eta ekitaldi publiko baten bidez erantzun beharko die. Kasu modu horretan, benetan ikusten da herritarrek modu esanguratsuan parte hartzen dutela, izan politika publikoetan, edo erronka honen soluzioak bilatzerako orduan, beraien ahotsak eta beraien gomendioak aintzat hartzen direlako, eta hasieratik konpromiso irmo bat dago horretarako.